aurreko bideoan komentatu dugun moduan, beste modu bat ere badago OneDrive erabiltzeko. Eta hori da gure maigainean, gure saioan, gure saioko maigainean instalatu eta hortik erabiltzia, bai? Horretarako, bueno, loopari eman, bai, bilatzaileari eman, OneDrive idatzi eta haren gainean sakatu, bai? Pixkanaka, apur bat itxi marko dugu, prozesua bideratzen juteko, bai? Vale. A ver. Bueno, aplikazioa zabaldu zaigu, hementxe daukagu, eta orain sartu barko dugu gure kontua. Ze kontu? Irakasle.eusen kontua, bai? Horretarako gainean klik bikoitza egin ezkero, hasi saioa esaten dit, eta hemen ipiniko dut nire helbide elektronikoa, bai? Epa, irakasle. Akatsak baldin badaude kontua sartzerakoan, ba ez du ondo egingo, bai? Eta ben gauza bera. Bale. Eta hasi saioa esango diot. Bale. Denbora pixka bat behar izaten du eta OneDrive-en artxibo asko baldin baituzue, ba denbora gehiago beharko da, bai? Berri eskatzen dut pasaditza sartzeko. Bale, onartu ingo dut. Berriro. Jarraitu. Bale, ez egin kasu erroreari, bai? Eta saioa hasten ari da, bai? Hemen esan dakoa, dauzkazun artxibo kopuruaren arabera, denbora gehiago edo gutxi beharko, bale? Esaten dizu, nun kokatuko dituen OneDrive-en dauzkazun artxiboak, bai? Aldatu egin daiteke hori edo ez, nik ez dut aldatzen. Bale? Karpeten babes kopia ordenagailu honetan egiten ezu? Bai, ez, bueno, nik, a ver, aurrera ingo dut, hori da, aurrera berriro, aurrera, ez den nahi nik mugikorreko aplikaziorik, ara ere sinkronizatu dezakezu, Eta, orduan, begira, zer gertatzen da. Kontua da, hemen OneDrive badudala, bai? Eta, haren gainean sakatu ezkero, karpeta bat zabaltzen zait, bai? Karpeta hori, ordenagailu honetan dago, bai? Eta karpeta horretan, gorde ditzakit artxiboak. Bale. Interneta baldin badago, alegia, ordenagailu hau internetera konektatuta baldin badago, hemen azaltzen zaizkidan artxiboak eta OneDrive-en nabigatzailearen bidez sartuta azaltzen zaizkidan artxiboak berberak izango dira. Beste modu batea esan da, sinkronizatuta egongo da. Eraberian, edozein artxibo partekatzeko, ez dut sartu beharrik nabigatzailearen bidez Office 365 kontuan eta handik OneDrive-era. Baizik eta hemengo artxiboekin nahikoa litzateke haietako bat aukeratu, erandik ez daizkita saldu, haietako bat aukeratu,
denbora barko kargatzeko, eskuineko botoiari eman eta partekatu azaltzen da, bai? Partekatu helbide hau, bale? Eta helbide hori edozeini bidalita, artxibori ikusi edo deskargatu izango. Horixe da dena.